Atzo aurrekaririk gabeko mobilizazioak egin zituzten milaka feministak Euskal Herri osoan, beste hainbat plaza bezala hau Donostian ere bete zen, bai eguerdian eta bai arratsaldean. Eta ba, gaur martxoaren 9an horri buruzko balorazio txiki bat edo egitea tokatzen zaigu. Nik uste dut atzoko egunak utzi digun aizpatasun sentsazio goxo horretaz harago, ez? Badirela hainbat elementu kontuan hartzekoak atzoko mobilizazioa ulertzerakoan, ez? Alde batetik gaiaren beraren garrantzia oraintxe bertan gizartean, nik uste dut gero eta emakume gehiago eta bat zere gero eta emakume gazte gehiago direla kontziente, ez? Bizi duten desoreka sistemiko horretaz eta tolerantzia ere gero eta txikiagoa dela diskriminazioekiko eta gai hori gizartean dago eta hori atzo ikusi zen, ez? Bestalde batetik mobilizazioen biderkatze efektua ere nabarmenduko nuke. Asko izan direlako oso espontaneoki sortutako protestak azkenengo egunetan aldamenekoari entzunda eta nolabait elkar kutsatuz sortu den mugimendu bat izan dela, baina oso behetik eta oso barrutik sortu zaiena askori, ez? Eta horrekin lotuta baita ere protesten transbertsialitatea. Martxoaren 8ak lortu du eta frogatu du greba tresna egokia dela horretarako, esparru pila batetako emakumeak elkartzeko. Ziurrenik martxoaren 8an sekula kalera irtengo ez liratekeen emakume asko baita ere eramateko kalera eta horrek izugarrizko indar soziala sortu du eta baita ere neurri batean indar pertsonala edo zirkulo txikietan sortu den energia hori, ez? Azkenean egun honek ekarri duelako antolaketa bat, jendeak elkarrekin hitz egitea, enpresetan, etxeetan eta horrek izugarrizko balioa dauka, ez? Emaitza atzo ikusi zen, mobilizazio erraldoiak izan ziren, gutxienez Gallardonen abortu legeaz geroztikan ikusten ez genituen mobilizazio feminista batzuk eta orokorrean Euskal Herrian azken urteetan izan diren handienetakoak, handienak espaldi badira. Orduan, nik uste dut orain zabaltzen direla bi erronka, ez? Alde batetikan instituzioentzat abisu nabarmena da, gai garrantzitsu bada, gizartean dago eta gizarteak eskatzen du horri erantzuteko, hor nabarmentzeko da atzo batez ere Eusko Jaurlaritzak ez zuela behar bezala erantzun, ziurrenik gutxietsi zituela mobilizazioak, goi kargudunek ez zuten bat egin grebarekin eta beraien eguneko agendari eutsi zioten ia gehienek salbuespen txiki batzuk kenduta. Nik uste dut instituzioek erantzun bat eman beharko diotela horri eta bestalde beste erronka izango da mugimendu feministarentzat nola asmatu pilatu den indar guzti hau kanalizatzen helburu politiko edo sozial jakin batzuetara, ez dadin gelditu behin elkartu eta gero dispersatzen den gauza baten moduan baizik eta erabili eta horrei bide bat ematea.